etorri zaigula Carmen eguna eta Carmen egunakin Kaixoko alkate eta zinegotziak aldatzeko momentuan etorri zaigu. Lehenengo ezer baino lehen eskatu nahi genioke Manolo, urte honetan alkatetza lanak ainondo inizanak. Ikusten zaio, pegi hona daukala, eta bueno, alkate izatea hain gorrera ez dela izan, ez, Manolo? Pero... Manolo egin batean aurkeztu nahi dut, Maitere Miner urte honetan alkate lanak beteko dituna. Maitere lanak ezagutuko dugu, baina Xarobeko denda, aurkeian zion denda eramantzuna hemen dugu, Maitere. Orduan, testigoa pasatzeko honetan, hitz batzuk eskatuko izkizuet. Hasi nuen, zer den, eskerrik asko. Urte bat pasadet argaren ezer da, ez da, primeran. Ez da, ez da, faltik da ezer da, oso txintxo txan zen ezer. Horren gati, zorionak eta eskerrik asko. Eskerrak eman nahi dizuet, gutzaz gogoratzeagatik. 20 urte egin ditugu Kaixkoan, eta bertako goxotasuna bizitzean eraman dugu. Ohore bada niretzat, alkate makila jasotzea. Eta urte betez, zuen esanetara egongo naiz. Eskerrik asko bihotzetik. Gora Carmengo jaiak! Gora Kaixkoa! Gora Hernani! Hernani, euski denda. Ideak entzale lanetan
ibili da, eta bueno, bere hitzetan behintzat, asko posta omen zaio jubilatu eta jendeari ez ez esan behar hori, baina nik seguru nago jende ere asko posta zaila zuri, zure gara jutean, utzi behar zutea. Gumban, lehenik gai, txala hondi bat, jala dutuko. Se me ha caído, ¿no?